Betidanik jakin dugu munduan erreferente izateko behar genituen sumeak genituela. Eta horregatik urteak daramatzegu Arabako Errioxa ardo eskualde garrantzitsuen artean kokatzeko lanean. Eta lortu dugu, Eusko Alderdi Jeltzaleak Araba eta Gasteiz mundu mailako erreferente bihurtuko ditu ardoaren eta edarien sektorean. Nazioarteko erreferentziazko zentroa den edariak eta ardoa, EDA Drinks and Wine Campus. Sortzearik batera, gure lurraldea beste eskualde batzuen ispilu bihurtuko dugu, eta Gasteiz ardoaren hiriburu bihurtu nahi dugu, Bordeleren antzera.